Arratsaldeon, gaurko hitza arkeologia izan zitekeen, atzera begira ere aritu behar dugulako, baina euskaraz eta euskaratik eta euskararen gainean aritu behar dugunez, ez genuke euskara arkeologiarekin lotu nahi, etorkizunarekin lotu beharrean gaudelako, baina egia da nostalgiko jarriko garela, halako txapa zeinek ez du etxean, ez da, zuek ere izango duzu segurazki, marrazki horrek gero ze lelo zekarren. Leloa gerora ere aldatu genuen, eta Euskal Herrian euskaraz bai, baina gainera euskaraz bizi nahi genuela ere aldarrikatu genuen, ez da? Eta gero hirugarren belaunaldi batean, baina euskaraz bizitzerakoan bakoitzak zerrol hartu bat zuen horixe jarri genuen paparrean, ez da? Kontua da lelo bat edo izan edo beste, euskaraz egitea hori izango dela importantena. Eta alba da gainera, zuzen egin behar dugu, eta horregatik zalantzak eta izan ditzazkegunak horiek ere argitu beharra dauzkagu, eta ikasteko badaukagula non ikasi eta zorionez badugu nork irakatsi. Beti zuzen egon beharrean ere ez da gaude ba, ze tarteka bihurrik eritan aritzea ere ondo legoke. Ikusi bestela nola tarteka ganberro ere jarri gaitezken. Bai, ez duzue pentsatuko Pablo Motosek eta alakoek asmatu zutenik ez. Euskal Telebistan lehendik ere ganberro ibiltzen bagenekien, eta begira, hortxe mukiak edo auskalon batek zerdakin horrek sudur parean daukan. Benetako mukizuak berriz gure etxeko txikienak dira, eta haiek aisialdian aritzeko ere, euskaraz aritzeko ere, ekimenik ez da falta gurean, eta haien gainean ere arituko gara. Baina aurrena, Euskal Herrian euskerazeko kideak izango ditugu hemen, haiek ere gogo eta prozesu batean ari direlako, etorkizuneko erronkei aurre nola egin, eta horren berri emango digute. Adolfo Arejita Euskaltzaindiakoa etorriko zaigu, Faktoriako geziak izeneko liburua argitaratu duelako, hainbat eta entzulek izandako kezkak argitzen saiatu izan delako bera hainbat urtez, eta horiek orain liburu batean bilduta etorriko da, eta Mirari Martiarenak berak bai, funtzioaz zer konta badu, ze badakizue humorearen historia ere, pixkanaka berarekin osatzekotan garelako. Gogoratu, non topatuko gaitu zuen Txiolandian, itzokei, bekomarra EITB, eta postontzira idatzi nahi izan ezkero berriz, itzokei abildua eitb.eus. Euskaraz zuzen aritu behar dela eta bira horik baldao euskaraz, ez, hori da galderetako bat Adolfori egingo dioguna, baina kantu bat bada orentxe atera berria, eta bertan, joder, horixe, ala dio berak ez da, joder zaitut. Mikel Inunen kantua da, maitasun historio bat bukatu dela, eta horixe ba, joder, faltan zaitu dela. Joder, faltan zaitut, harina zaiatzen, zerotik hasten disimulatzen, baina joder, faltan zaitut. Horixe, etorkizuneko erronka bat dela euskaraz bizitzen jarraitzea, alaxe bizi nahi dugulako, baina batzuetan ere ongi dator eta komenigarria izaten da nondik gatozen jakitea, nora goazen jakiteko, eta batez ere orain arte ondo egindakoak errepikatzeko, eta gaizki egindakorik baldin badago, baiek konpondu eta beste bide bat hartzeko. Gogo eta prozesu horretan dago, eta ez da gutxiagorako Euskal Herrian euskaraz mugimendua ja urte batzuk badirelako ekin horretan dabilela, eta besteak beste gogo eta bieta zaritzeko gurean dugu hementxe Intza Gurrutxaga. Arratsaldeon Intza. Arratsaldeon berri. Zer moduz ongi? Bai, asteburuan badakigu, senperen izan zaretela, izan ere dinamika berri batean abiatu zarete, Euskararen Errepublika eraikitzeko asmotan zabiltzate, eta hortxe lehenengo urratsa edo lehenengo bilera, gero gehiago ere izango direlako, senperen egin duzu asteburuan, nola joan da senperekoa? Ondo, balorazioa positiboa izan da, 21 lagun elkartu ginen eta gustura egindakoarekin. Pandemia garaian barne prozesu bat abiatu genuen, da pixka batan hartutako erabakiak martxan jartzen hasi gara,
eta antolakuntza eredu berriarekin komunitateko lehenengo bilkura irekia egin genuen larun batean. Esan dugu Euskararen Errepublika aldarrikatzen ari zaretela azken aldian, ez hor Durangoko irudiak ere ikusten ari garelako, han manifestu bat ere egin zenuten, Euskal Herrian euskera zen historikoki aritutako hainbat jendek eta sinatuta, nolabait borondate adierazpen bat ere erakutsi zenuten, eta orain zehaztuko dugu ezta, Errepublika hori, Euskararen Errepublika hori zer den edo zertan den, baina zuek bai garbi xamar duzuela behintzat, euskararen edo euskaraz bizitzeko eskubideak bermatzeko modu bakarra independentziaren bidez helduko dela, ez? Horixe aldarrikatzen duzu. Hori da, guk garbi daukagu independentziak euskararen biziraupena bermatuko ez badu ere, independentzia beharrezkoa dugula euskarak biziraungo badu. Beraz, horregaitik beharrezkoa iruditzen zaigu Euskararen Errepublika aldarrikatzea eta eraikitzea. Eta apur bat, barne prozesu horretan, aurrera begirako lan ildo batzuk finkatu genituen, Euskararen Errepublika eraikitzeko prozesu horretan aurrera pausoak emateko. Eta iragarri duzu gainera, 2 urtez behin edo jardunaldi batzuk izango direla, ez? Bide horretan aurrera pausoak eman behar badira, horiek nolakoak beharko duten eztabaidatzeko, erabakitzeko, eta aukeratzen den bide hori egingarri egiteko ere, formazioa eta halakoak ere egon daitezen, ez? Hori da, udazkenerako daukagu aurre ikusita euskaltzale independentisten lehenengo topaketak, eta zuk esan bezala, hausnartzia da helburu, bai euskalgintzako eta beste mugimendu batzutan dabiltzan kideekin, hausnartu, euskalgintzatik independentziaren prozesuari zein ekarpen da eskaera egin behar zaizkion, eta horren inguruan hausnartzeko helburuarekin. Asteburu bateko topaketak izango dira, oraindik zehaztu gabe daukagu data eta lekua, baina asmoa da formakuntza teorikoa eta lanketa ideologikoarekin batera, aisialdirako eskaintza bat eskaintzea. Zesaten ari gara, ez da nolabait uztartzen dituzue, edo behintzat ikusten duzue osagarri behintzat behar dutela independentziarako bide hori eta euskararen normalizaziorako, ez da? Baina ez dakit, bi bide horiek paralelok behar duten, gurutzatuta behar duten, edo borroka batek besteari ze ekarpen egin diezaioken, ez? Azkenean, biek helburu bera edo guk ikusten duguna da, independentzia izango balin bada guk aldarrikatzen dugun Euskal Herri hori euskalduna izan behar duela, eta beraz, alde batetik, eragile subiranistak eskatzen ari diren independentzia hori, guk ere euskaratik berdina egiten dugula, eta biak uztartuta daudela, eta zenbat eta mugimendu gehiago bateratu eta indarrak bateratu, helburu bera lortzeko aukera gehiago izango ditugula. Euskalgintzatik ere egin dakiokela ekarpenik, ez da, beste borroka horri. Hori da. Izan ere, horrari gara, hau dela bide bat, euskarak berak dituen zailtasunak gainditzeko, oraindik ere euskarak zailtasunak izan badituelako, ez da? Askotan eta aurrekoan ere hementxeari ginen ekimeneko kideekin eta askotan ematen duela euskalgintzan edo euskararen aldeari direnek normalean kejua, nigarra eta halakoak izaten dituztela, ospatzeko nahiko gutxi izaten dugula, nahi baino gutxiago seguraski, baina zailtasunak noski egon hor daude, hori ere zinezkutatuko dugu, eta zerrendatutak ere izango dituzu, ez da? Oraintxe zuen ustez zeintzuk dira euskarak prozesu horretan dituen trabarik nagusienak edo? Azken aldian ikusten ari gara oldarraldi judizial garaian gaudela, eta epaitegietatik badatoz epaiak euskararen aurka doazenak. Barakaldokoa ere hor dugu gogoan, ez? Hori da. Hor ikusten da, bai Espainiako eta Frantziako estatuak ari direla hizkuntza politika egiten eta nolabait oztopatzen euskararen normalizazio prozesua. Eta zentzu horretan eraso horiei erantzutea ezinbestekoa izango da aurrera begira. Gero baita ere ikusten ari gara herri mugimenduetan badela halako nahia eta gogoa, azterketak euskaraz eragileak, pantailak euskaraz. Beraz, etorkizunari begira baita ere ikusten ditugu aukerak badirela.
mugimendurik badela, ez dakidana da, mugimendurik gero kalean ere igertzen ote den, ezta? Ze Euskal Herrian euskera zen eginkizunetako bat, eta denboran ere ala izan da kalearen aktibazioa, ez? Jakin badakigu, hainbat ekintza ere izan direla, ez? Kartelak euskaratu, eta halako irudi ikusgarriak eskaini izan dizkigu, ezta? Euskal Herrian euskerazek, baina ez dakit pertzepzioa zote dan, garai batean berbada hori kalean igertzen zela, ez? Hor bazela, gogo bat, eta bazela jardun bat, eta gaur egun berriz, kalearena, ez dute dan pixkat desaktibatu edo moteldu, lokartu esatera ausartuko nintzateken, ez? Baina, bakoitza gote gauden, nik nirearekin ere nahikoa daukat, eta zertan hasiko nahiz duen beste saltxatan, ez? Bai, nik uste esaten dezuna, azkenean gizartea dagoen modua hori dela, gero eta individualistago gara, beraz, aldarrekapen horietan kalean ere nabaritzen da hori. Gainera, pandemia garai batetik gatoz, non dena geldituta egon den, Euskal Herrian euskaraz ere barne prozesu horretan egon da, beraz, geldialdi bat egon da, guk orain datorren lauhilekoko plangintzari begira ere ari gara asmo horretan kalera atera eta ezabaketak edo bestelako ekintzak eginez kalea ere aktibatu eta euskaren aldarria kalera ere eraman gainerako leku guztietara bezalaxe. Eta horretarako lehen esan dugun bezala ez, zertan asmatu dugun, horri segida ematea ere izango da, aukeretako bat, zertan asmatu dugun, orain erreparatzen badiogu euskalgintzari ez, urte hauetan, Euskal Herrian euskaraz sortu zela 53 bat urte edo badira, zerbaitetan ere asmatuko zen, hainbeste denboran mantendu bada, eta indargune horiek ere identifikatuta dituzue. Kontseiluarekin batera, euskalgintzako gainerako eragileekin saretze bat egonda, gaur egun adostasunak lortu dira bai euskalgintzako eragileekin da bestelako eragileekin. Nik uste horretan asmatu dela eta horretan jarraitu behar dugula. Saregintza horretan, elkarrekin adostasunak lortzen, gero horiek pisua izan dezaten gizarte mailan eta eragiteko indar gehiago izan dezaten. Aipatu duzu zuk zer horrek ere pandemia horretarako probestu duzuela, ez? Gogoeta bat, barruko gogoeta bat egiteko, astindu izeneko prozesua ere horra abian jarri zenuten, izena ere alaxe du, ez da, astindu, zuaitzare batzutan astindu behar dugulako, ez, intxaurrak eta eror daitezen eta horretan ere, aritutakoak zarete, ez, bazterrak astintzen eta aipatu duzu, sareak eraiki behar direla, bai euskalgintzaren barruan eta bai beste esparru batzuetan ere lanean dihardutenekin eta, ez da. Lehenengoari erreparatuta, euskalgintzaren artean, batzutan pegamentua ere falta izan da, ez, batzutan askotan esaten dugu bezala euskaldunak lau eta gure artean xestran, ez? Horrela igertzen da, giroa ere aldatu dela, ez? Hortartean egon zitezken desberdintasunak, askotan kutsu politikokoak eta izan zitezkenak ere pixkanak aitzaltzen joan direla, eta hor ikusten da, sare hori erosoagoa eta sendoagoa dagoela. Bai, testu inguru politikoa aldatu den bezala, egoera asko aldatu da. Eta nik uste leundu direla harremanak, eta gaur egun errazagoa edo neurri batean adostasunak lortzea errazagoa dela. Eta naiz eta hor ere jarrera desberdinak egon, gerturatzeko jarrera gehiago daude urruntzeko baino. Eta gero beste aipatu dugunaz, beste 11 borrokare badaudela Euskal Herrian, ez? Bat bada gure hizkuntza eskubidena noski, ez? Norberak nahi duen hizkuntzan edo hautatzen duen hizkuntzan hitz egiteko eskubidea bermatuta beharko lukela, oraindik ere guztiz behar bada bermatuta ez dagoena, baina badaude beste eskubide batzuen aldeko borrokak ere, eta lehen aipatzen zenuen, ez? Haiekin ere saretzea eta gauza transversalago bat ere egin daitekeela, ez? Beste borroka horietatik ere ikasita edo haiei erakutsita ere bai. Hori da, azkenean zapaldua garen neurrian kolektibo desberdinek, naiz eta agian erronka modu berdinean adierazten den erronkak ez izan, ziurrenik hildo beretik doazen erronkak ditugu, eta zentzu horretan elkar laguntzeko aukera hori lantzen badugu eta elkarrekin bide bat egiteko aukera bada, asko zobe. Esan dut, ez, astindu izeneko prozesuan hortxe zabiltzatela, gogoeta prozesuan, eta gogoeta prozesu batean bakigu ispilu aurrean jartzen garela, eta batzuetan ispiluak ematen digun irudi hori gogokoa dugu, eta beste batzuetan berriz, hau aldatu ere aldatuko nuke, ez? Eta hor batzutan ariketa zintzori ere egin behar da, ez? Eta lotxarik gabe, eta apurorik gabe, esatea begira, ontan bai, ontan ondo, ontan kale, hortan ari zaretela, eta etorkizunari begira, ez? Batetik aipatu diguzulen, kalearen
horren aktibazio horri ere berbada berriz heldu beharko zaiola edo, eta gero bestea da, pentsatzen dut oinarri ideologikoarena, ez? Diskurso aldetik ere, diskursoak ere askotan garai berrietara ere moldatu behar direlako, ez? Bai, zentzu horretan, aldarrikapen nagusia Euskararen Errepublikarena izan da, hori izan da aurrera begira zehaztu dugun apustu estrategikoa. Astindu jada amaitu genuen prozesua, beraz orain abiatzeko garaia da, baina helduleku nagusia hori da, Euskararen Errepublika aldarrikatzea, eraikitzea. Hori gauzatzeko, esango diazu, karo, ezin dela laburtu ez da bi esalditan ere, eta orain zaretela gainera zehazten, ez? Prozesua, esan bezala, abiatu besterik ez delako egin, ez? Baina lehenengo urratsa edo zer izango da, pixkanaka jendea inguratu, herrietako dinamikak lehen ere aipatu duzulako, ez da, Euskal Herrian euskeraz taldeak, segurazki, herri bezain beste talde daude, izen horrekin eta ari direnak, denak ere aterki berdinean pean elkartuta daudenak, baina egia orain arte dinamika behar bada bai izan dela oso herrikakoa, ez dakit horri eustekotan ere badaute zareten. Hori da, astindu horretatik ondorioztatu zena da, militantzia ereduak aldatu direla, beraz, herrietako talde horiek beharrean, orain komunitate modura lan egiten dugu. Beraz, eredu tradizional horretatik malguago batera pasa gara, eta orain ditugu nazio lantaldeak, eta nazio lantalde horrek momentuan ikusten den beharrei erantzuteko, edo aldez aurretik zehaztutako beharrei erantzuteko, eremu geografiko desberdinetako kideek osatzen dugu, eta asmoa da, eredu berri honekin, ea nola moldatzen garen. Pixkanaka eraiki egin behar dela, ez? Lehendik eraikitakoaren gainean, horrek batzutan inertziak eta alakoak izaten dituelako, ez? Eta horiek aldatza batzutan ere koste egiten delako, baina indarretago horik ere ez duzue faltan somatuko. Eta niri, deigarra egiten zait, zu ikusita ez dizute edadea galdetuko gazpare hori zure kontua delako, baina begibistakoa da gaztea zarela, eta hor askotan badakizu, ja zaharragoak garenok tentazioa ere izaten dugulako. Gaur egungo gazteek, gure garaian bai egiten genuela, eta gaur egungo gazteei dena nola eginda datorkien, eta nola ez dakiten faltan botatzea zer den, ez di askorik mugitzen. Zuek igerri duzue hori, edo zuen inguruan, zuen taldeetan, eta oraindik ere gazte belaunaldiak ari dira hor, pixkanaka. Nik uste dut, lehen esan bezala, gizarte aldatzen ari dela, eta hori gazteengan ere nabaritzen da. Individualizazio hori, komunitateko zen hori galtzen ari dela pixka bat. Baina egia esan, urrian hasi ginen gu martxan, batzorde berrituarekin, eta gaude bost gazte, 30 urtetik berakoak. Beraz, gaude baita ere, denetari dago, eta gu saiatuko gara baita ere, gure inguruan eragiten, eta gazteak izanik, agian aukera bat badago ingurune horretan eragiteko. Bai, batzutan gazte izateak gainera bentaja bat ere badu, motxilarik ez dagoela, ez? Eta askotan, badakigu herrigintzan, euskadintzan eta lakoetan gabiltzanean, motxilak ere pixutxoak izaten direla, urtetako nekea ere badelako, gero atzetik lekuko hartuko duenik ez baldin badago, ez? Eta orduan, kasundan lekuko hartu duzuenez, horrek ere indar berria ospo bat eta ekarriko dio, ze lehen kalearen aktibazioaz eta ari ginela, ez? Orain ikusten ari gara adibidez, korrikaren irudiak, aurten, 2022an, uraxe ospatu genuelako, Euskaraldia ere izan zen, balorazioa egiterakoan ere ikusten da, ez? Korrikaren kasuan esate baterako, markak ere apurtu zirela, sekulan izan dako arrakastatxuena izan zela, Euskaraldiarenean berriz balantzea ez da baikorra ere izan, hor ikusi delako, makala alditxo bat edo izan ote denez, parte hartzean edo, baina, zuek ala ere ikusten duzue kaleak, eta kalea diogunean gauza abstraktu ez eta zari gara, baina noski azkenen kalea guztiok izango gara ez, zu ni ondokoa eta beste auzokoa, hor badagoela potentzialidade hori. Bai, guk uste dugu eta horretan arituko gara. Eta komunitate eredu honekin, helburua ere bada, lehen agian konpromesu maila bat hartzera ausartzen ezen jende horri, lehenengo pausoak eman ditzala agian beste neurri batera, militantzia eredu berriak lehen aipatu duan bezala daudenez edo ez gaudenez agian hain prest horrelako konpromisoak hartzera, aukera bat da, eta guk uste dugu badagoela gogoa eta...
Bai, utzi horri, badakizu, besteak lanean jartzea erresa izaten da intza, baina zuek lana egitea guztion onerako izango da, ea lortzen dugun helburu hori, ez da azken finean, euskeraz bizi nahi dugula, gure eskubideak betetzea nahi dugula, eta ea, hori egunen batean gauzatuta ikusten dugun, lanean segitzea besterik itzaigula geratzen. Eskerrik asko intza. Bai, zuri, eskerrik asko. Hortxe, agendan apuntatu beharrekoak, eta ez dakit banik apuntatu idatzi edo nola esan beharko nuken, ze oraintxe nik daukat ardura, aitortuko dizuet. Ze aurrean euskaltzain bat izan da, beti ere badugu noski ardura behar bezala aritu beharra daukagula. Hemen eredugarri ere bagarelako telebistan. Baina euskaltzain bat aurrean izan da, Adolfo Arejita, arek ezka ondixagoa geratzen zaigu, Ez dut uste. Arratsaldeon ez baino. Arratsaldeon. Bai, izan ere badakizu. Euskaltzaindian baduzue errespetu hori eta autoridade hori. Gero ez dakit igertzen ote den, baina onartzen zaizue behintzat? Ez, ni neu behintzat apala naiz, beti izan naiz. Euskaltzain naiz, azken baten, momentu baten, alan izendatu ninduelako, baina izaeraz gehiago naiz, irakaslea, nire bizitzari gehienien izan naiz, eta gaztetan kazetari ere bai. Eta igertzen da, batetik gustatzen zaizula komunikabideena, eta irakasle zarela ere bai, ze eskuartean dugun liburuaren helburuetako bat bada hori, ez? Katedra edo jarri gabe, zuk diozun bezala, aukerak eskaintzea. Hori, aukerak. Zalantza baten aurrean, ze aukera dagoen, ez dugu esan, Faktoriako geziak izena du, izan ere gure Euskadi Irratiko lankideen saio horretan, Faktorian, urte desberdinez aritu izan zara, jendeak eta zeuzkan zalantzak eta argitzen saiatzen. Gauza polita zen, ze berak jartzen zituzten, berak botatzen zuten puntua, ezta? Eta zu bertsolarien gisa, eta ni bertsolarien gisa, baina zelan sekule naizen izan bat-batekoan ona, saiatzen nintzen, idatziz egiten gaia garatu, puntuak eta zerak ezta. Gero, zer esan jakiteko. Baina kontua da, normalean oso laburzurrean esan behar da dana. Hemen komunikabideetan beti presak ebiltzen garela, garai batean patxadaz eta hartzen genuen, baina orain dana tita behar du, ez? Baina egiten duzuna, idatziz prestatzen duzunak, bai irakaskuntzan eta bai gero esateko orduan ere, dauka onura gehiago. Euneko 10-tik igual, 4 idea esango dituzu, gehiagorako astirik ez dagoelako, baina behintzat lasai geratzen zara. Aipatu duzuzuk, irratiko lankidek jarritakoak zirela, gaiak, ez? Hori oso importantea da. Eta eskertu erala eskertzen diezu, Maite Artolari, hemendik noski museo handi bat, baita Iñaki Guridiri ere, Jon Larrañagari ere, Zubilan. Horiek izan dira nire hurbilak, ez da. Haiek helarazten zizkizuten batzuetan, entzuleen zalantzak, eta beste batzuetan, aktualidadeak berak eskatu. Hortxe, ziztu batean esan dugu komunikabideak aritzen garela, eta beti egunero sortzen zaigu hitz berri bat, eta batzutan behar dugu tita, berehalako erantzun bat, ez? Nik ez neukana hasieratik da nire bokazioa, arauaren kontua, euskaltzaindi edo akademia esaten denean beti da araua, ez da. Nik gehiago neukan hori estilo ona. Estilo onaren alegina eta orduen gezia da ituan jotzen duena edo kontzeptuan aparatzen duena, ez da. Baina bide bakarrik ez dago, bat baino gehiago daude, eta nire horretan saiatzen naiz, eta aldi berean baita ere, hizkuntzaz neuk ikasi dudana neure bizitzan gramatika kontuetan, da lexikografia kontuan, morfologia kontuetan eta horrezaz baliatu eta irakatsi pixka bat, ez da. Entzungo duenari apur bat, da gero irakurriko duenari pixka bat gehiago. Izan ere, zure nagusiak, Andres Urrutiak, hemen hitzaurrekoan esaten duen bezala, hori egiten duzu gainera, ez preskripzioz, baizik eta konbentzimenduz. Bai, ni hizkuntza maitalea izan naiz, esango nuke, txikitatik ez da. Da, euskera araua etzan, edo euskera ofiziala etzan garaietatik, hasi ginen. Baina beti eraman dut bihotzean, gogoan, buruan eta orain ere jarraitzen dut. Eta zuzen ere horregatik, segurazki gaizki esandakoak eta entzuten dituzunean, barruan halako atximur bat ere igerriko duzu, ez? Bueno, beti dago
zeruaren da infernuaren artean dago zera, ez da, erdibide, ez da, limboa. Edo, bueno, eta hor, gaizki esanak normalean zuzentzera egiten dut, nork esan duen ez non esan dan esan barik. Baina askotan hori baino gehiago da, nola hobetu esan, nola hobetu hori ez da. Da, uste dut horretan evoluzioan gaude hiztunok, erabiltzaileok, idazleok eta guztiok. Orduan nik uste dut asko aurreratu dela. Aldi batetik, 80. urteetatik ona, asko eta asko aurrera. Bai, lehen esan dugu, batez ere jendaurrean ari garenok eta ardura berezia dugula, komunikabideetan zer esanik ez, eredugarri ere bagarelako, gu ikusten edo entzuten ari direnentzat. Batzuk irakurle hobeak dira, beste batzuk baino. Baina ez da bakarrik entzuten, nire ustez irakurle ona denak beti dauka poso hobea edo ondo hobea zaintzen du, eta gero esateko ere ditu aukera gehiago eskartu egiten da. Horregatik galdetu behar nizuna azkenean liburu hau ere zeini zuzenduta dauen, ezta? Zeini etorriko zaien ongi, egoki, alako liburu? Ez dut zehatz esango, baina esango nuke irakasle den bati ondo. Zale den edozeini ondo, trenean edo autobusean joan etorrian ibiltzeko ondo. Eta gero dudarik ere ez, komunikabide munduan bizi direnei hobeto. Gaur komunikabide munduan ez dira bakarrik irrati telebizetako profesionalak edo egunkari eta agerkarietakoak, baizik eta sareetan asko mugitzen da hizkuntza, ez da. Zelan hori hobeto esan, horrek asko eskartzen da, eta ikasi ere asko. Bai, guk ikasi dugu, liburua irakurtzen, eta adibide batzuk jarri ditugu. Entresakatxo bat egin dugu, eta hor bada, ohikoa izan daiteken zalantza bat. Aditzak eta nola erabili batez ere trinkoak direnean. Bai. Darraio, jakin badakigu ez, darrai erabiltzen dela, eta hori zen zalantzetako. Eta oraindik ere, bai, oraintxe ikusi dut egunok kartel bat, borrokak darrai, ez da. Da, bota dut ziri bat eta idatzi egin dut. Baina hor esan zen da. Orduan, hor izan zen administrazioko gune baten erabiltzelako da. Karo, gerra aurretik datorren kontu bat darrai erabiltzea, ez da? Gerra aurrekoa, Ze garrantzitsua den batzutan nondik zen jakitea, nora joan behar dugun ere asmatzeko, ez? Baina, azken baten, gauzak daukagu lehen baina askoz informazio gehiago. Bai gramatikaletik, bai lexikografia aldetik, eta Euskaltzaindia bera horretan tarteko da. Zure eskura jartzen olako tresna asko. Da orduan badakizu hitz bakotxa noiz zelan non erabili izan den. Eta non erabili izan den edo purismoaren eraginez sartu den darrairen kasua, ez da. Zu bazara muslaria, Adolfo? Ez. Enbidoak onartzen ona zara, hor dagoa jotzen ere bai, beste zalantzetako bat erredakzioan sortzen dena batzutan, ez? Alako hori, auzi batean kasu hontan, gilipoias esan dio. Bai. Eta gilipoias, karo, birao bat da, eta euskeraz ez omen dago bira hori, Aitorren hizkuntzarrak alaxe kantuak dioen bezala. Baina zuri, enbido hori bota eta zuk hor dagoa onartu. Eta orduan, gilipoias, nola esan beharko telitzateken? Bueno, mila modu egon daitezke, ez da, baina niri burure etorri zitzaidana, ez da, justu kontzeptu hori, baizik eta kontestu horretan zer esango neuke. Da, etorri zitzaidan, potrosorria. Da, esan daiteke, eta hori, ahominean dabil, jentearen ahominean dabiltza horrelako berbak. Da, zer gaitik ez, tabu horik kendu din, berda. Eta hor agertzen da baita be, Madrilen egon zalako hori putero, putasale, eta horren inguruan ere egon zan beste zer bat. Bai, hori ere galetu behar nizuen. Eta orduen esan nuen, bueno, eta karo, emagaldua eta holakoak ere, purismoa... Emagaldua finegia geratzen dela, ez? Ez daukate indar hori, da ostera beste batzuk bai, ez da. Eta emakumeen kontuan behar bada, tamalez, gehiago daude, gaizkiago ikusia izan dalako, baina putakeriak egin mundu guztiak esaten du, ez da. Eta alukumea, eta mila gauza daude. Orduan puteroa edo putazalea, nola behar du, Adolfo? Nik hor putazale esango du. Putazalea. Bai. Putero, ungan espraje, esango eguneroko kolokial moduan sartuko nuke, baina eredu landuan dudagabe, bai. Hori egiten duenak izen hori irabaziko duela. Izena eta izana. Izana duenak izena ere izango duela. Baina importantea da, hitz bakotxak ez da bakarrik nola esan baizik eta zein darrez esan, ze adierazkortasun eman. Eta hori, eguneroko hizkuntzak anorremengoak erakusten digu.
gero bada beti izaten ditugun zalantza horietako bat. Eta da, froga edo proba. Bat edo beste erabiltzen dugu, askotan jabetu gabe, gauza desberdinak eta geuk ere ez dakigu bereizten askotan, ez da? Eta neuri ere kostatu zitzaidan ariketa, iztegietan ibili behar dozu, ze kontzeptutarako erabilidan, eta holan saiatzen zara, idatziz, txukun edo garden bereizten, ez da? Eta gero, jakina, gu euskaraz aritzen gara, euskaraz dihardugu, eta noski, euskara bada hizkuntza txiki bat, askotan besten menpe egoten dena, eta orduan hitz berriak eta daude, erderetatik etortzen zaizkigunak. Bai, asko, ez da. Asko, esapideak nola esan, ez da. Eta hor, morroi gara, egunerokoan garelako morroi, ez da. Baina, nik uste dut horretan, azken baten edabidietan sartzen diren, finkatzen diren eta indartzen diren formak, horiek irabazteko aukera handia dute, ez da, aukera handia. Hor, holako kontuetan, eukigen duen irakasle hon bat, hil zan, Deustuko Unibertsitatean eukigen duen Gotzon Garatez, eta erderakadak liburu bat, atrasu monografia bat, eta gero beste batzuk ere etorri dira, baina erderakadak, nola geure burua gaztelaniaren mende daukagun hainbeste eta hainbeste holako espresiotan, ez da. Badira batzuetan, askotan uste baino, aukera gehiago, hizkera batean edo bestean, eta horiek apur eta saleratzen eta bultzatzen mehasi du egitea, alegin horrek. Bai, eta badaude gainera, aktualidadean bolo-bolo jartzen diren gai batzuk, ez? Eta kasuntan pandemiak ekarri dizkigu hainbat eta hainbat hitz, bat musukoa, ez? Eta ikasi genuen, maskara edo musukoa erabili beharrote genuen. Azarreak ere sortu dira, historia lata ez dala. Bat edo beste beharrote genuen. Araututa zegoen, eta dago, maskara, ez da? Eta nik oso ondo ikusten dut, niri zitzailean gustatzen. Bueno, gustatu bai, araua bat, apunto, apur bat, horretan libreak jokatu nahi nuen da. Hor Gipuzko aldean norbaitek bota zuen musukoaren kontua. Desan nuen, bai, gerrikoa daukagu, burukoa daukagu, eta oinetakoa ditugu, hainbeste iz ditugu koatzizkidunak soinekoetarako. Soinekoa bera, ez da? Eta zergatik ez, oso koherentea iruditu zitzaidan musukoa. Osea, hitz ondo sortua esan, ez da? Bai, izan ere iruditzen zaigu maskara baino jatorragoa edo euskaldunagoa geratzen dela musukoa. Eta horregatik jatortasuna zaritu nahiko nuke, ze azken finean jatortasuna ere bada bilatu beharreko helburu bat. Beitu, horretan saiatu zen gure Koldo Mitxelena. Euskeraz idazten zuenean. Ikerketa gehien bat erderaz ikerketa lanak. Baina gero, eganen eta holako aldizkarietan egiten zituen euskerazko kronikak eta holako gauzak, eta euskera oso ona erabiltzen zuen, ez da. Eta euskera oso ona esan nahi dut, gero, sarean ditugu, orotariko euskaran hiztegian sartzen zara, eta Mitxelenaren zita hitz asko edo esamoldu asko daude, bereak direnak, berak baliotan jarrio dituelako. Zate baterako, variado esateko edo diverso esateko, askotariko hitza gaur egun barra darabilgu. Mitxelena izan zen hori bultzatu zenetarik bat, hori erabilgarria dela. Beti diferente edo diversitate eta horiek ondo egonda ere beti mailuetara joaten ibili beharrik ez izateko. Eta negazionistarik atera altzaizu, Adolfo, ze hori da beste hitzetako bat, ez pandemiakin ikasi duguna, negazionistak izan bazeuden, eta hori ere euskeratu duzu. Ez da gainek zeitz proposatu nituen, hor badaude batzu, ez da? Baina ez errotik abiatuta, ez da? Ukatua zeretatik ere, bai. Baina dire kontzeptuak egunean daude sortzen, orduan, askotan, lehenengoan ez duzu asmatuko, baina aukerak badituzu, hau hartuko dugu. Nik ez dut esango zein hartu behar den. Baina, hotzara baten badaude, hirulau pipermota diferente edo sagar klase diferente, bakoitza jakiten dugu, gorria, horia edo danadalakoa, ez da? Claro. Eta hemen daukazuna da, aukera on bat, begiratzeko hain zuzen ere, zalantza zehatz horiek, ez? Orokortasun horretan behar bada batzutan gero argibideak bilatzea ere kosta egiten zaigulako gehiago, eta hemen berriz badakizu gezia ondo apuntatuta, hortxe joango dela xehetasun. Bai, kontzeptu bakoitzaren inguruan igual gezi bat baino gehiago daude, baina ez dit ardura. Baina beti da bilatzea daukagun errepertoriotik, eta errepertorioa, guk geure korpusetan eta hiztegietan da daukaguna, batzuek oso onak dira. Da ez daude jente askoren eskura. Eta ez da beti iturri bakarretik edan behar. Iturri diferenteetan ere, beti ura izan da ere, gustu diferente izaten du, eta ona izaten da. Bai, eta gero ona dauka ere liburuak azaldu egiten duela testu ingurua, ez? Zalantza hori edo nolatan sortu den, edo nondikote datorren. Beti maite izan dut literatura. Literaturaren balioa hizkuntza irakasteko. Eta
literaturaren bitartez hizkuntza girotzen da. Bestela, asurrutzean dagoena ez da hizkuntza basurrutzen dago. Baina mamitu egin behar du, gauzatu eta borobildu eta hori literatura honak egiten du. Eta horregaitik espreski boren beregi hartuta daude adibideak. Nire joera gehiago daukat klasikoetara, edo pixka bat historian zehar erabili diren idazle honetara. Mandezagun Mitxelen aipatu dut, edo Domingo Agirre bat, edo Lizardi bat, Horixe bat, asko daude, baina holako iturrietan edan behar da, eta eredu egokiak ekarri. Orantxe ikusten ari gintzen, Adolfo, hemen irudietan, Maribela Izarnarekin orain dela 32 urte edo da, artxiboan, zure irudirik zaharrena topatu duguna. Zarragoak ere izan zitezkenak aso, baina horrek esan nahi du, gutxinez, 30 urte baino gehiago badirela, hementxe ari zarenak ez, komunikabidetan, eta deitzen zaitugun aldiro, beti ere aditxu eta... Asko gustura egiten dudan lana da, komunikabideak neure sentitzen ditut, eta irakaskuntzan ibili naiz, baina irakaskuntzan ere saiatu naiz pixka bat komunikabide estilo hori ez galtzen, ez da. Eta ari hori ez nuke eten nahi. Etzen nuke eten nahi. Eta momentuz, gizu esan dut nik lehen irakasle gixara, etortzen dela normalean euskaltzaindiakoa, nota bat jarri beharko balitzaigu, eta apurorik izan, hemen gaudelako, baina aprobau, edo oaindik hobetzeko badauka. Nik gaur egun uste dut oso maila goian dagoela, eta EITB oso maila goian ikusten dut, Euskadi Irratia oso maila goian ikusten dut. Kontua da, unibertsitatetik sortzen diran belaunaldi berrietan, unibertsitatean ikasi dutena ez da nahiko, gehiago behar da. Hori da lehenengo hasekin bat, baina hasekin horre behar du gero, kiroletan bezala, ibili egin behar da, edo bertsogintzan bezala. Eta hori da, lanean abiatzea, ez da. Nik uste dut gaur oso maila honean ikusten dut. Ni gaztetxotan, 74an hasi nintzen Radio Popular FM-en euskerazko saioak egiten, Gipuzkoan Josima Eriondo eta horri iruditan bez, honek lehenagotik zebiltzan, baina orduan baino orain milibider aurreratuago gaude, ez da. Eta ez hori bakarrik, askoz gai diferente gehiagotaz hitz egiteko gai gara, eta gaur egungo gai ez hitz egiteko. Orduan, torpea ginen. Bueno, torpeak, torperik ez. Tresna gutxi geunkan. Tresna gutxi, gaur egun tresnak badauzkagu, eta askotan iruditzen zaigu tresna gehiago izateagatik, errezago beharko lukela lanak, eta azkenean tresneratzean ere pertsonak daude. Baina mintzaeraren, izkeraren torria berezko hori, zaintzeko desafioa zeuen esku dago, eta zeuen esku batez ere. Bueno, lehen duko horretan, eta gainera zorionez baditugu tresnak ere, esate baterako liburu hau ezta, Faktoriako geziak, euskaltzaindiak, euskaltzainak izeneko bilduman argitaratutakoa, nolabait ere euskaltzainek idatzitako lan guztiek eta balorean jartzeko sortutako bilduman. Bai, euskaltzaina bilduman atera da, baina azken baten, nik uste dut euskaltzaindiak berak erakunde bezala ere, lehentasun moduan daukala, zerak, edabideetako mundu hau, ez da. Segaitik, gaur, konsumoa hor dagoelako. Eta euskeraz, konsumoa, uste da baino importanteagoa da. Hori, hil edo bizikoa da. Hori zaintzea, hobetzea, eta biarretzien, hemendik, edo etzi biarretan, edo biarretzietan, orain dino, egoera hobeago baten egon gaitezen. Saiatuko gara zaintzen, eta belarritik tira egin bertzaigunean ere, Adolfo, apurorik ez izan tira egiteko, benetan eskertu ere dugu eta. Eskerrik asko, estimatu. Zeuei. Top Bost. Gaztea zerrenda. Top Bostean mantentzeko artea zein den, ondo dakite ze amaizeko lagunek. Bosgarrenean, Corazón de Tango. Aste honetako igoera handienetariko bat egin dute zuen botuei esker. Laugarrenean, ETS, guretzat. Hirugarrenean, Indarra galdu dute oraingoan David Guetta eta Bibi Rexak, baina hala ere, podiumari eutsi diote I'm Good kantuarekin. Gero eta gertuago du gailurra, aste honetako zilarra, Ixa Sakara bentzat. bigarrenean, Ez gara betirako. Denbora
gutxian asko lortu du gure zerrendan eta zuen botuei esker beste astebetez lidergoan mantenduko da. Lehenengo postuan, Olaia Intziarte, B klasekoa. Top Gaztea. Larun batero 11etan, Oian Vega eta Oizeder Maioren eskutik, Top Gaztea zerrenda berria. Larun batean Top Gaztea izaten da, badakizue, gaztearen seinalean, eta larun bat honetan egongo den ekitaldi baten berri eman behar dizuegu, izan ere Kukulaixi ez dakit ezagutzen duzuen, baina Euskal Herrian barrena bada aisialdiaren eremuan aritzen den hainbat elkarte, guzti horiek aterki baten pean bildu dira, Kukulaixi izeneko aterki honen pean, eta bigarren jardunaldia egingo dute larun bat honetan, eta aitzaki hori baliatuta jakin nahi izan dugu Kukulaixiren berri, eta horretarako bertako zuzendaria June Furundarena gonbidatu dugu. June, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Aurrena hori argituko aldugu, zer den Kukulaixi? Bai, hori da. Bueno, bazuk esan duzun moduan, Kukulaixi da aisialdi elkarteen elkartea, ez? Hor proiektu nahiko berria da, 2021an jarri ginen martxan, eta bueno, hor ikusi genuen zegoela behar izan bat, ez? Aisialdi elkarteak saretzeko, eta bueno, Euskaltzalen topagunaren baitan zeuden bat elkartek, behar izan hori bateratu zuten eta Kukulaixi sortu zen, apur bat, proiektu komunak aurrera eramateko eta denon elkartrukerako sare bat osatzeko. Izan ere, Euskararen bizi berritzeaz ari gara gaur, Euskal Herrian euskarazekoekin ere horretan aritu gara lehen, eta zuek ere argi duzue, hortan aisialditik ere egin dezakezuela, ez da, zuen aletxoa ekarri dezakezuela, eta hori gainera egin nahi duzuela, hori modu saretu eta koordinatuan, ez? Zuen artean zubi hori eraikita. Hori da, guztiz, nik uste dut argi dagoela, ez? Eremu ez formalak sekulako garrantzia duela Euskararen bizi berritzean. Azkenan Euskara erabiltzeko, gazteak aurrak Euskara erakartzeko bizipen eta emozio positiboekin lotu behar da, eta eremu ez formalak horretarako sekulako aukera ematen du. Eta hori baliatu nahi dugu, proiektu nazionalak eratzeko, ikerketan eta formazioan eragiteko, eta eremu ez formala baliatzeko Euskara bizi berritzeko. Eta eremu ez formalaz ari garela, maiz aipatzen dugu, ez? Eskolan eta umeek euskaraz egin egiten dutela, iaia behartuta derrigortuta, baina eskolatik ateratakoan, ez? Horixe jolas orduan, jolas parkean edo dana dalakoan, hor kosta egiten zaiela, eta zuek hain zuzen ere horretan aritzen zarete. Ez dakit eskolan bezala zuek ere behartzearen bidea hartu behar izaten ote duzuen, edo modu naturalagoan ere suertatzen den hori. Nik uste dut bigarren bidea da, ez, aukeratzen duguna. Uste dut hori dela aisialdi edo eremu ez formalaren puntu estrategikoetako bat. Gaztek ez dutela derrigortasun hori sentitzen, eta modu askoz ere errazago baten, gustatzen zaien zerbait egiten ari den bitartean, hizkuntza txertatzeko aukera ematen duela, ez? Orduan hortik egiten diogu Euskararen bizi berritzeari. Aipatu dugu 16 elkarte zinetela, aterki honen pera etorri zaretenak, ez da, Txatxilipurdi, Jakun eta Noaua, bakoitzak seguraski bere herrikoa edo ingurukoa ezagutuko du, eta gehientsuenak ere izen horiek lotzen ditugu udalekuekin, kanpalekuekin, ez, orain arte egin izan dituzuen hainbat ekintzekin, baina aurrera begira jarrita, umen aisialdia zari bagara, aisialdi moduak ere aldatu dira, eta jakin badakigu, garai batean jolasetan eta aritzen ginen bezala, gaur egun tramankuluekin eta halakoekin nahi izaten dutela, horrekin ere zuek kezkatuta zaudet, ezta? Etorkizuneko aisialdi hori ere digitala izango ote den, ez? Bai, hori da. Hor, Kukulaixien sorreran egin ziren 3 gogo eta mintegi, eta horrek ikusten zen, zegoela behar izan bat alde batetik aisialdi ohikoago hori indartzeko eta hor ideia berritzaileak txertatzeko, baina beste alde batetik, zuk esaten duzun moduan ez, gazten eta aurren aisialdi eredua aldatu dela ere ikusten genuen, eta hor zegoela behar izan bat beste lan ildo estrategiko batzuk martxan jartzeko. Eta hor daude alde batetik, zuk esan bezala, aisialdi digitala, eta beste alde batetik kirola ere bai, ikusten dugu gero eta indarra handiagoa duen eremua dela, eta kirola eta bai aisialdi digitala, aisialdi eredu hezitzaile eta euskaldun batetik aurrera eramatea, benetan garrantzitsua iruditzen zaigu, eta horretan dihardugu.
Gai hori ezaritzeko baliagarria izango da larunbat honetako jardunaldia, esan dugu, bigarren jardunaldiak dituzuela, Ermuan egun osoko egitaragoa prestatu duzue, eta funtsean hori ez, hor dabiltzan elkarteei, bazkide izan ala ez, hor ere aukera badagoelako bazkide izan gabere bertan parte hartzeko, hainbat gaien gaineko formakuntza eta tailerrak eta alakoak izango dituzu, ez? Bai, hori da. Kukuleizitik nahiko argi dugu, ez? Alde batetik baina ditugun, nazio mailako proiektuak da garatu, baina beste lan ildo garrantzitsu bat bada ikerketa eta formazioa. Sektorea profesionalizatzea garrantzitsua iruditzen zaigu, eta horretarako formazioa, bereziki kasu honetan, hezitzaile eta koordinatzaileen formazioa garrantzitsua iruditzen zaigu, eta horregatik antolatu ditugu jardunaldi hauek, zuk esan duzu moduan, bazkientzako, baina bazkiez direnentzako ere edonor urreratu daiteke bertara Ermura. Eta, hor arituko gara hizkuntzen trataeraz lehenik goizean, eta arratsaldean hezkidetzaz, hori, esan bezala, hori, aisialdi hezitzaile batean sinesten dugulako, aisialdi euskaldun batean, eta horretarako lehenik eta behin formazioan eragin behar da. Bai, harreman afektiboak ez da, eta botere harremanak, zein garrantzitsua, ze gero maiz entzuten ditugu, entzutea gustatuko ez litzaizkigukenak eta uste dugu askotan gauza batzuk gaindituta ditugula, eta oraindik ere ikusten dugu batzutan atzera ere egin dugula, eta orduan komenigarria ez, horien gaineko gogoeta ere egitea. Hori da, bai, guztiz, azkenean, adin txikitatik bertatik ez, azten bagara eredua jarrera batzuk eta guk ere mantentzen, azkenean gu ez gara konstiente batzuetan, baina guk ere nahi gabean sortzen ditugu botere harremanak, sortzen ez ditugu ondo kudeatzen harreman sexoafektiboak edo afektiboak, eta horri arreta jartzea ere garrantzitsua iruditzen zaigu, aisialdi parekide bat ere eskaintzeko gure haur eta gazteei. June Furundarena, Kukuleiziko zuzendaria, mila esker eta larun batekoa ongi atera daria, Erto zuei, ondo segi. Segi bizko, reutxi horri. Bai, agur. Esan izuendik gaur arkeologiarik eta egin behar ginula, eta ja ikusten ari da gure arkeologa zein izango da, Mirari Martiarena, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Izan ere humore gintzan aritzen zarazu, eta zure barrunbeak ustutzeko zale ere bazara, tarte honetan, eta holaxe aipatu zen igun santzen igun. Gure erreferenteak, nire erreferenteak zeintzuk diren zerrendatzen joango naiz, eta hasi nondik hasiko zinen, eta begira zer topatu dudan ETV-ko artxiboan. Altxor bat, Bai, zuk ere izango zenuen etxean igual. Ez dut Hemen lankide batek esan dit, kaseta zeukatela, Asier Bikariok. Ja. Gurean bazan biniloa. Ez dut gogoan, kaseta bat zen edo, baina bai saio hori askotan ikusi nuela, eta funtzioa, bai. Eta ondoren ere, oraindik ere tartekatxutuen sartuta ikusten ditudala bertako esketxak. Baina saioan nola hasten da? Saioa sintoniarekin. Sintonia, sartuko dugu ea. Nik txistu egiten jakinez, baina zu bai, hor txistuan jarraitu duzu. Pixka bat, bai, baina. Zanen ikustu lorpenetako bat, funtzioan lorpenetako bat bazela hori, ez? Lortu zutela diskaz gain, ze horra alkilatu bat zeuden denak ezagutzen genitunak, ula gure laguna eta, baina sintonia entzun orduko bazenekin saioa zentzen. Bai, oso garaian ere agian aukera etzen hainbestekoa, eta ikusten. Letretan gastatu ez zutena musikan. Baina, bueno, Peter Ransorena ez da alperrik musikagile ona, eta, bueno, asmatu zuten, eta saioan bertan ere asmatu zuten, ez? Bai, gainera ordura arte guk hori da, ikusten genituen txirri eta mirri bezala. Bai. Batean, haiek izenak kanpora utzi, atzean utzi, eta Xabier eta Peter. Xabier eta Peter, esmokinarekin, pertsonai ezberdinak sortuz, Miramonen grabatu zen, 89tik, 89ra.
eta nik orduan 3 urte nituen, baina hau esan batek ere ez dago, mirari zeu. Ongi gogoratzen ditut. Esan duzu, besteok zarragoak ginenok, claro. Baina, bada, oinatza utzi duen eta ingazte izan da tabendik ere gogoan duzu, saioa? Bai, eta sortzen zidalako lilura bat, musikak, pertsonaiek esaten zutenek, ez nuen agian ulertuko, eta gaur egun ikusitakoan, wow, ez? Eta egiten zutena ere ondoren egin dut nik irakurketa, ez? Ze bai Xabier eta Peter, Txirri eta Mirri, bai izan direla politikoki oso lerrokatuak, herri hontan, baina Peter Ansoren elkarrizketatzeko aukera izan genuen, Oi hartzun irratean, eta orduan esaten zuen. Konbidatunak eramaten zituzten nara. Bai. Eta hemen gaude. Hainbat urteta gero. Eta orduan esaten zigun, beraiei alde batekoak zein bestekoek ematen zietela egurra, haserretzen zirela, eta kritika egiten zuten humoraren bitartez, batei eta bestei, ez? Bai, gero ematen dut, askotan esan dugu. Bai, semanitakin hasi zela hori, baina lehendik ere egiten zuten. Eta pentsa ez zina da gaur egun olako saio bat egitea, ez? Joseba Arregi garaiko kultura sailburua eraman zuten, eta jarri zuten eskultura bat inauguratzen, eta eskultura zen mokordo handi bat. Hori gaur egun pentsa ez zina da, ez? Eta gero gogoratzen baitare Jon Idigoras toreroz jantzi zuten, eta nik zut irudi horiek geratu zaizkigula, ez? Hainbat pertsonaietare sortu zituzten, ez da? Bai, pertsonai desberdinak, eta Teo eta Charles. Teo eta Charles. Baizu, akordatzen zara. Gure ikuslak akordatuko aldire. Pa consejos darle. Hala altzan. Bai, begira, hemen dauzkagu, Teo eta Charles. Esto es real viejo. El que alzateo. Kontuatu altzate datorrenean. Ze garbi teitzei dentzun, Teo con Charlesek. Zein baino zein, hortxe bata bestaren bularraren parean, burua jarrita. Bai, eta esaten zituztenak, txisteak, eta kritika soziala azkenean, ez? Eta humorea, tresna bezala, horretarako... Pertsonaia mozorrarekin errezago gotezan edo, ez? Bai, eta hori beti da errazagoa, eta bai, niri behintzat, oraindik ikuste ditut eta parrezalea sartzen zait. Gaina buruz jakingo dituzu etako batzuk. Ez ditutola asko gogoan, baina irudia bera, eta gero bai ikusi izana inauteritan jendea mozorratuta Teo eta Charlesetaz, ez? Olakoak ere ikusi izan ditugu. Lantaldeko Kastinan unbait ez genuen ondo egin, ze gaur goizean enkaipatu didenan. Teo eta Charles eta, hola, behiratzen zuten dani. Bai, kapa, niri burura kapa, zetorkia kapa eta txapela, arekin lotzen dituelako, eta esaten, kapa eta txapela ikusi orduko, Eta gero, baita ere, martzianoak ziren bi... Nir egiten zuten. Nir egiten zuten, eta elkarri iaiz tontoa, ez, esaten zioten, eta sortu zituzten olakoak, eta gero... Beste fenomeno soziala izan zela zuen, eta duzuta, zentzu hortan gaina gurean esate baterako Euskal Telebista beranduago iritsi zen, zebakizu Nafarroan, repetidorerik eta lakorik gobernoketzin jartzen, eta orduan diru bildu behar izan genuen, gero ura jartzeko, eta egia da, justu orduan jarri zigutela repetidorea, eta guretzat bazan, hola, kontzezioa. Eta gero baitare beste bi pertsonai Zurin eta Garbine, ez? Eta esa, eta diskrezioa, ez? Eta emakumei buruzko gauzak eta musika hori... Zurin o Garbine? Nik uste doain Garbine. Garai batean agian Zurinetik nuen gehiago, baina... Ikusitzagun jendeak ere goban dituen Zurin eta Garbine. Gabe da letxe. Nor jarri du koska hau hemen? Garbine. Zer esaten ari zara, Garbine? Baina entzuten alduzu zer esan duen alproja honek? Markatu Zurine, badakizu. Noizean behin olako itzlo diren bat eskapatu egiten zaiteta. Zure aitona zenak etzituen ez, onelako hitzik esango asarratzen zenean. Garbine? Ez gure aitona zenak... Diskrezioa. Importante da diskrezioa. Eta kritika nola egiten zuten, ez,
Zurinek emakumeak, ez, formalak, diskretak, ez, beti hori eskatu izan zaigu, eta Garbineren pertsonaiak horrekin hausten zuen, ez, garaian emakumeak erretzea, oso gaizki zegoen, ezakize, eta ondotik Garbine puro bat ateratzen ikusten da esketx batean, ez, eta, bueno, olakoak egiten zituzten da, niri behintzat oraindikan ere gustatzen zait. Garai bateko Garbine eta Zurine, gaur egungo Luze eta Motz. Izan liteke, bai, izan liteke. Ez dugu esango nor, Ez, baina, eta gero bai kantagintzari ere ekarpena egin ziotela, abesti asko abesten zirela, euskal abesti tradizional asko berreskuratu zituztela, eta, bueno, altxor bat badagoela horrez. Eta gero publikoarekin zeukaten harreman. Bai. Liskarrak ere sortu ziren, ze ez dakit gogoratzen zaren, funtzioari esker, edo funtzioaren ondorioz, Azpeitian txangurroek egan egiten dutela, ez da? Eta lehen esaten izunean, herrietan eta zelako oihartzuna zeukan horren adibide da, egun horretan publikora araizko jendea joan azela, gure baiarakoa, eta ze gertatuko eta egun hartan argia joan gurean, eta danak zai, herritarrak telebistan noiz ikusiko eta argia joan. Eta gero, telebistakoek, tarteka hemen keinurik ere egiten du, jendeak keinu honak izaten ditu, eta VHS bat bidalen ziguten herrira, etxe ibilizena programa ikusteko, momentuan ikusterik etzelako izan. Garai batean, ama bergina ibiltzen zen bezala. Ama bergina horrendik ere ibiltzen da, VHS gura ez dakit nunkeratuko zen, baina hori da txangurro volador, baina karo, hori lehiaketan bota zuenak, ez? Bai, hiru animalia hauetako bat zenek egiten du egan, eta erantzunak errexaz ziren, txantxangorria, txangurroak, eta beste ez dakit zer. Tarek txangurroa esan. Eta arek txangurroa, eta ean ongo zen, azpeitiarra ez dakitze, bueno, askoitiar batek egin omen zuen txangurro baten argazkia atera, ego batzuk eta marraztu, eta Azpeitian zabaldu, ez? Eta tabernaren bati ere, ez dakit ez dut ez zioten izena edo jarri, edo hortik atera kontuak, ez? Baina, bueno, zerikatzeko ere bazan. Baina bai, jendearekin ere jolas egiten zuen, atarikoan ere ikusi dugu, ez? Eta, bueno, gaur egun beste kate batzuetan ikusten ditugun programen baten inbidi gabekoa. Eta kopiatu izan dute, funtzioa, bai. Peter Ransorena kontatu zigun, Farmazia de Guardia, telesail ospetsua grabatzera joan zela, Antonio Mercerok deitutak, pertsonai bat egitera, eta Emilio Aragon aurkeztu ziola. Miliki. Bai, eta Emilio Aragonek esan ziola, nik ezagutzen zaitut. Eta, bai, nik funtzioa ikusi izan dut, eta horko gauzak kopiatu izan ditut nire saioetarako. Eta beraz, bada erreferentziako saio bat behintzat. Harin ez pentsatzen asteburuan, bertso saiorik eta txapelketaren nik izan ez horrekin, zer egin duzu? Funtzioaren bideoak ikusten, pasaldut asteburu osoa? Pizke bat bai, gero parrandarako tartea ere hartu dut, eta bueno, ertzaintzak kontrol batean geratu nau, alkoholemia proba egin diate. Eta positibo? Ez. Zu beti zara positiba. Hori ere bai, baina, galdetu zidaten, edan alduzu, eta ez, oso ongi, eta zuk uste zunik konfiantza maila hau izango ezakela edo izango nukela nire buruarengan, alkohola edan izan manu, ez jakinda agian zalantza hortan, eta, bueno, izketan hasi ginen, eta pixka bat, izketan hasi zinen ertzainarekin? Bai. Tu iteko eskatu zizunarekin? Bai, zenik ez dut foile asko. Ordon, ez, eta larritu... Hori da, trikimailu asko erabiltzen dutena positibo ez emateko. Larritu egin nintzen, ezakize, parrez hasi nintzen, nire ondokoa parrez, eta nire ondokoak Ainoak esan zion, kontuz honek telebistan kontatuko du hau. Ara. Eta mehatxatu nintzen un ertzaina hemen kontatzearekin? Ez, nire lagunak, santzion. Telebistan ateratzen zara, eta nik, batzutan, eta ze programa, eta bai aurten kanpaikadak aurkeztuko ditut. Eta orduan, nila kanpaina egiten hasi naiz. Ja, zu, ja. Ikusiko ditugu, eta, nik pixka falta da, abendura arte, baina urko aristikin, eta nila audientzia egiten nahi naiz. Bida, ondo. Bai. Nik ertzainen esan duzuna, aitortuko dizuta, aitortzetan hasita, behin Zarozko peajean ertzaina batek multa bat barkatu egin zidala, esan zidalako. Ni etxera baldin manoa, eta emazteri esaten badiot, artean eguraldiko nintzen, eguraldikoari multa bat jarri diodala, zure fan amorratua denez, sofara bidaliko naulotara, eta bida, alaxe libratu nindun. Nik bila behintzat... Ja induzu orduan, kanpaikadak eman behar ditugula. Bai, hasieran pentsatu nuen, hemen geratuko zen txorakeria bat izango zela, eta esan, ez, hau aratago. Bueno, lenguan jokinek ja pistan bat eman zigun, modako gure kolaboratzaileak, ea ze jantzi eraman behar genuen, eta esan dut, hendik asuntoa berde da, hola. Baina ikusten duzuk aurratu duzula. Hombre, nik agenda erosi nuen. Biga, ez tebe no paritzen ez duten, ez? Erosi nuen, eta ja, apuntatu dut,
31an. Abenduan 31an, Lana daukazula. kanpaikadak Urko Aristi. Bejon, deizuna. Orduan, bueno, nik ja egun hartu dut. Vale. Orduan ja bazazta bat. Bai, eta nire inguruan jendeak gogoakin dago, eta ilusio iteio. Bai, ilusio iteio, eta bideoak eta dena jasotzen hasi naiz. Baina zure inguruko, bideoak, esamerezun zure amak badakidalako asko maitxen hau da, musu bat emendik izena nola du. Josebe. Joseberi musu handi bat. Baina bideoak ere bai? Bai, lagunen bideoak eta hola, Bai, hau ez da hemen geratuko Urko. Nila Instagramen eta hasiko naiz, eta hashtaga ez dut pentsatu, traola ez dut pentsatu, baina... Aber bat ze bideoan hori. Bai. Ara? Bai. Jon Plazaola naiz, eta ETB-ri, ez ETB-ri, EITB-ri eskatzen diot, aurtengo kanpanadak, Mirari Martiarenak eta Urko Aristik ematea, favorez eskatzen zuet, favorez. Kanpanadak, Mirari Martiarena eta Urko Aristi. Kontu gero, Bueno. Eta hor zer, ertzainak kobratu etzizun multa, ari ordaindu aldezu Plazaolari. Nei bidaliziaten, eta esan, bueno, Bai, nik honekin jarraituko, jendea holako entusiasmo. Bai. Jon Plazaola Larrañagan atxikimentua dugu. Ez da zira txarra. Ez da gutxi, nik uste eta... Eta dagoeneko audientzia ere bermatuta daukaguz, ertzainak bintzat ikusiko bai. Oida, ertzainak izan nien, kostako zaizue, gau guztien gu bezain neska majak tokatzea hola parean, eta parra itxezuten. Bai, orduan. Ari alaitu zeniotela gaua, eta guri ere alaitu digutu. Abenduan 31, eskaitek konjuntuan ejantzea, bai, kolore beretsuak ekarri ditugu gaur egia. Ongi emate dugu, batea. Orduan... Landu barra daukago. Amabiraino kontatzen ikasten badugu. Kitxo. Jazta. Horrekin ondo. Gaurkoa bukatu da, eta funtzioa zaritu garenez, zekin uste duzu bukatu behar dugula gaur. Ze uste zenun, ez nula jarriko? Ez dakit. Bukatu da. Bukatu da, akabo. Gaur 15 berriz, Eta kantu dotore horrekin gaurko akabera, gu bihar bueltan, ordura arte txintxe ibili, eta ongi izan, eta horixe, bukatu dela.